Bueno, hemen gaudenoz gain beste 120 pertsona edo online jarraitzen ari direla saioa. Eta bueno, posposi gaudela, izan duelako, bueno, posposi relatiboa, baina izan duelako arrakasta eta bueno, ia zelan ematen digun bide, bale? Bigarrenik eskerrak emotea, Unai Aberasturi, Inigo Martínez, Lourdes gurekin batik. Ni neu urtzi ugalde naiz, Izarkom kooperatibako kidea, Bizkaiko edo, bueno, Bilbo Bizkaiko nodoko koordinatzailea, eta eskolan ere pizka bat dinamizatzaile ibiliko naiz, eta bueno, egingo guzatitxo bat igual gidan zentratuta, bai, zera ordu erdi gitxi gora bera, egongo naiz ni pizka berbetan, eta gero, paso emango diegu, gai ezinetan aditua direnei, igual justo gai guztiz, bueno, ez dute horratu igual sako, baina seguro ertz batzuetat, bueno, ekartak egin diesaioketela gidari edo, bale? Betik aipatzea, ez dakit, bueno, zuetako batzuk igual ezenuten ezagutzen Izarkom, Izarkom telekomunikazio kooperatiba da, irabazi asmori gabeko kooperatiba integrala, alegia, 3.400 bat bazkide gaur egun, eta bueno, orain dela 6 urte sortu egin zan, eta helburua izan du, bueno, telekomunikazio buru jabetzarena, hitz potoloa da, baina azken finean da, Euskal Herritik nola nahi dugun telekomunikazio sareak eratu, zabaldu eta kudeatu, bueno, pizka bat hori dena egiteko auto-antolatutako kontsumitzaileen kooperatiba bat, izango litzatekena. Eta bueno, euskarazko zerbitzua, kalitatezko zerbitzua eta baita ere kontsumo arduratsua bultzatzen duena, ez? Gu ez gara hori bombardeatzen duten olako beste operadora bat, oso korrako aiteko baita ere, eta da, bueno, norbait zaunean egiten edo erabiltzen kontratua dituen adibidez kopuru eta nalakoa gomendatzen digu tarifa jaistea. Eta, pues, eta holako gauzetan gara sartzen, esken finean jasangarritasun ikuspegi batetatik ekonomikoa eta giroari dagokionez. Bestela, sartzen gara gurpil batean pizkat arriskutsua, zerbitzari bat izango dugu hor gure zain datu horiek kontsumitzeko eta horrek daukan gastu energetikoa izugarrizkoa da. Bueno, hau guztia esan da eta beste 1000 proiektutan gaudela ere aipatuta. Bueno, azaroan zabaldu genuen Bilboko nodoa. Bilboko nodoa da aurretik zeukatenak, heldu behar naiz iaia kooperatibara, baina orain dela asko zeukaten amets bat zen, bai demografikoki, soziologikoki oso interesgarria zelako Bilboa abordatzea, eta bueno, azaroan ja ireki genuen, ez? Ideia da, bueno, poliki-poliki Euskal Herriera zabaltzera nodo ezberdinak. Nodoa deitu diogu, ez da bakar bezero hartarako gune bat, edo denda bat, bulego bat, da, hitzaldiak ere egiteko, polivalente bat, elkarteak diren edo enpresak diren bazkideek ere beraien egiteko eta beraien proiektuak eta zabaltzeko espazio bat, doakoa eta bar, bale? Bueno, gaiari pizka bat oso potoloa, imaginatzen du zuetako asko arduratuta egongo zaret, ni neu ere aita naiz, zait tokatu, igual, bueno, modu batean edo bestean bai, baina ez gaude bete-betean gaiarekin. Duratzen nauen gauza bat da, bai maila pertsonalean, eta bueno, Izarkon berez ere, noait esateko arazo parte ere bada, ez? Dugun zerbitzuak, eta bueno, erantzunkizunez jorratu nahi dugu gaia, eta horregaitik, bueno, sortu genuen gida hau, bale? Dago datu bat oso esanguratsua, datu bat oso esanguratsua,
pantailan oraindik, ETB-n agertu zen orain dela hilabete batzuk, eta da, ja 10 urterekin, 20-ak badeko ja sakeleko bat. Vale. Eta 10 eta 15 urte bitartean 175. Asko da. Asko da, eta harritzen eta larritzen gaitu. Urtetan, gure aukerako orain ja aukerakoa dena da noiz. Garaitan, ze adinetan txatea, baina ematen dut denok izan behar dugula, ez? Kuestionatzeko kontu bat da, baina, bueno, ere praktikotasunagatik, sartuko gara, behin egoera hori eman da, nola kudeatu edo, bueno, erronka horreri zelan aurrera. Pizka bat komentatu dugu gainetik, ez? Azkenan izarkon bideratzaile gisa identifikatzen gure burua. Guk ez dugu esera, bale? Ez dugu sortu, inkluso hau honen oinarria son konexio Kataluniak Katalunian egindako gidatik hartua dago. Hemen elikatua, hemengo adituekin elikatua eta hemengo ekarpenekin nola esateko eta batez ere euskaraz, bai? Ze son konexiok katalanez eta gazteleraz atera zuen gida hau 2021 urtean eta arean topatu dezakezue, bale? Edo lagunen bat behar badu igual gaztelera zeukin edo danalakoa, jakin dezazuen hor dauela. Gida aurkeztu genuen Durangoko txokan eta atera genituen fizikoki 10.000 ale, 6.000 argiarekin batera banatuak eta beste 6.000 ari gara poliki-poliki banatzen. Lurdesik komentatzen nion lehen, ez garela heltzen dagoen eskariari, sortzi udaletxetatik deitu gaituzte, ez dakizen bat elkartetatik, guraso elkartetatik, eta zelan egiten dugun banatzeko gehiago edo zelan aurkezpenak, eta pizka ez garela heltzen. Gure burua ez dugu ikatzen dinamizatzaile koordinatzen. Gara izan behar gu, edo igual elkarlanean izan behar da. Hor usten dugu erronka, galdera, eta gainontzeko adituekin eta elkartekin batera gainontzeko esparrua. Hori zergaitik, ez? Finean, zozera ipatu dugu, baina, hau hasi zen, batez ere, bazkide batzuk, kontratatuta zutenak zerbitzua, mugikor linea zerbitzua, esaten ziguten, orain eskatu dugu gure seme-alaba. Zer egiten du? Zarkom, zer gomendatzen duzu egitea? Eta guk, egia esan ez dakigu. Baina jarri ginen martxan eta forma eman genion, ez? Alde batetik, beste proiektu askorik saltzen duguna, bazkideetatik jaso ekarpena, jaso eskaria, jaso galderak eta gu bide eman, bale? Gero, bestetik, gizarte arazo bat dela argi dago, ez? Natibo digitala dugu, pantaiekin eta ordenagailuekin eta mugikorrekin jaio edo ikusten jaio den generazioa ditugu. Baina era berean ez dugu prestakuntza edo berezirik egin honen inguruan eta orduan umezurtz daude nolabait, ez? Generazio guzti hauek. Eta horrek ekartzen du nolabait erabilera desegoki bat egitera. Eta beste igual maila fisikoa edo, ez? Eta, landua ditugu gauzko, proiektu asko eta gauzak baditu hor, baina zalantza asko daude gai honekin, ez? Eta, gida bera, tresna bezala. Bale, giden nolaiteko osaketan partatzen aditu taldeak hauek dira, eta eskerrak ezkiogu berriz ere, bale? Ikusten gau gehitu diogu eta bidea egingo dugu, ez? Baina, Telmo topera dabil gaiarekin, irakaslea da eta nerabeekin asko lan egiten du, psikoterapian espezializatua, No Phone Challenge, saria jasoa,
bueno, gauza asko, ez? Miren Ros enpresen administraritza eta zuzendaritzan lizentziatua, ezitzaia, eta gero, hainbat proiektutan bide lagun, Gukamasei, eta bar. Horkatze, Altxaburua Tolosa, gero aipatuko dugu, ez? Baina badaude ja herrietan edo sareak sortzen ari diren, Gukamasei aipatu dugu, Altxaburua da beste bat, eta bueno. Bai, bale. A ber, honekin estribinekoek, hobeto entzuten duzue? Hasier, hobeto entzuten da? Bai? Bueno, jarraituko dut. Miren Ros esaten genuen, enpresen administraritza eta zuzendaritza lizentziatua, eta, bueno, hainbat proiektutan Horkatze, Altxaburua Tolosako kidea, Laskoain ikastolako hainbat gurasoekin martxan jarritako ekimena da, eta, bueno, Altxaburua bera saretzen ari da beste herri batzuetan. Leirekano, irakaslea, psikopedagoga, coach, bueno, eta hainbat proiektutan, Gipuzkoako Foru Aldundiarekin baita ere elkarlanean, eta Raquel Gamito, EHUko didaktika eta eskola antolakuntza saileko irakasle eta ikertzailea, eta bueno, gai hau landu duena baita ere, eta eskerrak eman nahi dizkiegu eurei. Gidak honako lau atal funtsesko ditu. Online deskargatu egingo zenuten agian, hemen fizikoki eman dizkizuegu baita ere, eta joango gara pizka bat ezgerranatzen, ez? Lehenengo eta behin beharrak. Azkenean, hemendik atera behar gara, edo hemendik hasi behar gara, ez? Nolabait, identifikatu zentzu diren, seme-alaben beharrak, nolabait esateko, ze behar oso potoloa handiena agian komunitarioa da, hau da, komunitate baten parte sentitzearena, eta kanpoan geratzen zarenean horrek dakarren frustrazioa. Eta gailuak eukin edo ez eukin horrek dakar. Honek zer ekartzen du, alde batetik oso zaila da abordatzea, baina bestetik ere buelta ematen badiogu, komunitate bat osatuz gero, komunitate bat trinkotuz gero, errezago izango dugu bidea, zeia deskonektatzen dugu arazoaren iturburu nagusia. Eta gero heldu honak, ez? Edo guraso honak, nahi dugula, noait, kontrolatua edo, segurtasun irizpide batzuei jarraiki, nahi dugu jakin, zelan dagoen gure seme-alaba, zer egiten ari den, eta bar. Hor ere, muga batzu jarri behar ditugu, autokontrola ere izan behar dugu, baina primitiboa da sentimendua hau baita ere, beldurrarena edo segurtasunarena. Horren, funtseskoen beharra hori daude, identifikatuta daude, ezta? Baina era berean ere beharri lotua edo gure rolari lotua gu ere erreferente izan behar gara beharren mailan, ez? Ze gu ikusten bagaitu oso behartuak edo oso ohikoa sakelekoarekin edo ibiltzea etxean, berei pentsatuko dute hori oso behar funtseskoa dela, ez? Bajatea edo lo egitea bezala. Denbora guztian bagaude tiki. Orduan, kode hori, komunikazio kode hori, hortik lantzea igual komeni da, ez? Gure autokontroletik gu erreferente izan da. Ezin diogu eskatu gauza bat, gero guk ez duguna egiten, ez? Askotan euskararen erabilerarekin gertatu zaigun bezala, ez? Parketan. Euskeraz! Eta gazteleraz. Euskeraz! Ez? Berdina, referente, baina koherenteak izan behar gara guraso. Bueno, eta gero baita ere, hau ez da Biblia bat, seme-alaba bakoitza mundu bat da, gazte bakoitza mundu bat da, eta orduan bakoitzaren momentuari heldu behar zaio, ez da adintarte bat hartu. Osea, gero sartuko gara, adintarte eta baina ez hartu erreferentzia estanko bat bezala. Osea, azken finean da, ze momentutan dagoen gaztea, heldutasun maila zen batekoa den, eta horren arabera jokatu beharko genuke, ez? Eta beti ere jartzen dugu sakelekoa bai, sakelekoa ez, baina daude irtenbide batzuk transitorioak izan daitezkenak edo erdibidekoak, ez? Osea, telefono finkoa. Wow! Hori bagenuen garai baten, gero joan da desmantelatzen, orain gu bazkietatik alta gehiago egiten ari dira, sortu du behar hori honek ere, ez? Igual etxean dagoela seme-alaba,
badu aukera bat kontaktatzeko berarekin, edo berak beste lagun batzu kontaktatzeko aukera badu etxetik. Ez dauka zertan eduki behar ordenagailu bat eskuan. Edo mugikorroiek internet konexio hori gabekoak, gure antxinakoak, edo erloju horiek modernoak, edo gurasoen sakelekoa, besterik gabe. Vale, gero beste atal potentea edo potenteena agian da kontzientzia hartzearena, ez? Fundamentalmente gailu hauekin hiru erabilera mota edo ditugu, ez? Erabilera probetxugarria, azken finean, gai baten inguruan janzteko, ikasketa mailan erabili dezakeguna, kultura general, ez dakit, horrelako gauza kontaktatzeko, komunikatzeko, hau dira probetxugarria diren erabilerak. Karo, hemendik ateratzen garenean eta azten garenean scroll infinitoan eta azten garenean gauza begiratzen, benetan ni sartu naiz gailura, baina zertarako sartuan nintzen, galdera hori daukagunean hori sartzen ari gara, beharrezkoa ez den erabilera batean eta iaia erabilera narkotikoan. Orduan, hor kontu zibili behar dugu, bai helduok eta bai gazteekin ere, ez? Azken finean ja kontzientzia, denboraren kontzientzia galtzen dugunean, hor kontu ibili behar gara, ez? Eta pantailen autokontrola ez da bakarri gailutik hasten. Aurrera gotik, ez? Gu de hecho, interrogantetako bazen, gira atera dugu, mugikorrari buruz, baina eta aurretik, etxean edo ikastetxetan, dagoen pantailarekiko menpekotasuna eta bar, hor, igual zer ere hitz egin beharko genuke. Eta gero, mugikorra izan eta gero, sare sozialen erabilera eta horren inguruan, dinot, bai atzera eta bai aurrera daudela gai asko jorratzekoak. Hor aipatzen da, osasunaren munduko erakundeak gehienez egunean 2 orduko topea jartzen duela. Gomendatu gero sartuko gara, baina adintarte gehienetan dago eta 10 minutu baino gehiago ez izatea. Baina, hor dago referentzia bat, pixkat makroan jarri digutena. Eta adintarte guztietan, eta bai gu ere, gauza bat oso buruan izan behar dugula, da multipantailaren parte hori, hau da, telebista dugu piztua, ni neu egin nuen atxo, baina nahi dut esan, telebista piztua eta parte hori kontu zibili behar gara, ez gauza batean, ez bestean, ez gara ari egiten erabilera egoki bat. Eta gero, lo aurretik, edo esnatu bezain pronto, edo bazkaldu bitartean, esaten ari nahizen gauzak oso ohikoa dira, baina gauza hauek aditarte guztietara bideratu beharko genituzke. Eta batez ere helduok egin. Sartzen gara pizka bat, gehien igual interesatzen den partera edo, baina hori, esan bezala, ez da Biblia bat, da referentziazko kontu bat. Detektatuta nolabait, 4 fase nagusi. Lehenengo fasea, 10-11 urte buelta horretan, esaten da, 5. mailan, kompetentzia digitalak lantzen hasten direna, edo helburu didaktikoekin behintzat lotua ikastetxetan hasten direla. Orduan, nolabait, kokatzen da fase hau, ez? Esan dakoa, gehienez 30 minutu, beti gune partekatuetan, hau da, guztio gauden gunetan, amankomuneko gunetan etxean, erabiltzekoa, eta beti ere, erabilera adostua. Eta nola baita esateko, lehen esan da bezala, helduaren gailuarekin izan daitek. Dena atzeratzea hobeagoa da, fase guzti hauek geroz eta beranduago hobeago. Azken finean psikologia aipatzen dute, 16 urtetik aurrera da gure garuna, noait prest egon daitekeena, lehen esan dako erabilera guzti horiek identifikatzeko bat eta bestean arteko ezberdintasunak.
batzutan zaila da, inkluso 40 urte ditugunean ere, baina bueno, kontuan hartzeko. Gero, bigarren fasea izango litzateke, bueno, 11-12 urte bitarte horretan, eta bueno, erabili dezakeguna lehen esan bezala, gailu bat, ez daukana internetik, edo ez daukana navegatzeko aukera hori, konektatzeko edo kontaktatzeko bada bakarrik, lehen aipatutako beste gailu horiek, adibidez erlojuak, beti gune partekatuetan erabiltzeko gomendioa, erabilera adostuarekin, nola ez, eta geroan hasten gara baita ere, gailua teknikoki edo fizikoki zaintzearen beharrei buruz ere nolait hitz egiten eta lantzen. Hau da, jausten bada apurtzen da. Orduan kontuz. Ez da beste gauza bat, gomazkoa edo jostailu bat bezala, eta horrelako gauzak horra hasten gara baita ere lantzen gehiago, ez? Edo ardura hori hartzen, gainartzen beraiek. Hirugarren fase baten, erabilera pertsonaleko lehen gailua izan zitekeena, izan daiteke bigarren eskuko bat, etxean daukagune gailu bat erabiltzea, edo lagun batzuek daukatenak ajoian barruan, wifi bidez bakarrik erabiltzea gomendatzen du, da datuak kontratatu gabe, tarifa txikiena, gehienez 60 minutu, ordu bete erabiltzeko, eta gero, gune partekatuetan, edo eta momenturen batzuetan, alan adosten bada etxean, bere pribazidadea edo nolabait errespetatuz, eta momentu txoren batean, erabili ahal izatea. Hau da, pixka bat botatzen diren gomendioak. Eta gero, laugarren fase batean, eta aurrerago, erabilera pertsonaleko gailua egongo litzateke, 15-18 urte bitarte horietan. Hor hitzarmen nolait formalago bat, edo nire aipatzen genuen, hitzarmena esaten dugu seme-alabekin edo seme-alabek bete beharreko hitzarmena, ez. Igual sartu behar gara bi norabidetako hitzarmen batean, ez? Gu eskatzen dugu, baina nerabek ere guri eskatzen digute. Hau da, kasu pizka bat egin, goazen beste plan batzuk egitera, eta orduan hitzarmen hori igual bi norabidetakoa izan beharko litzateke, eta helduok gure partetik jarri, eta seme-alabek baitare. Hau da, hitzarmen adostua. Datu gutxirekin kontratatu, konpainia askok ez dute aukera hori, ze gauden el mundo de, geroz eta gehiago, geroz eta giga gehiago, ilimitadoaz, eta tendentzia da, tarifa oinarrizkoetatik giga asko izatea, eta ez da inbeste behar, baina, gure kasuan eta beste operadora txiki batzuk, bai ematen dugu aukera hau. Gehienez ordu eta erdi, egunean, eta gero, azten gara baita ere hemen, kontrol parentaleko aplikazioak edo bilatzaile batzuk erabili espreski honetarako direnak, eta 10.000 software eta programa eta plataforma daude zentzu honetan, bilatu daitezkena oso errez sarean. Eta hemetik aurrera, ibilbidearen amaira litzateke edo eta hasieran, segun eta nola ikusten dugun, ez? Lehen esan bezala, horrazten baita, nolabait, autonomia batekin erabilpen bat ematen, baina ezin dugu, gu ere jakin behar dugu zer dagoen hor kanpoan, sare sozialetan, informatu behar gara, formatu behar gara. Hemen formakuntza jarraitu bat izan behar da, lehenengo fasetik hasita. Badaude ja dokumentalak landuak gai honen inguruan, goazen familian ikustera, adibidez. Goazen sofan jartzera eta familian ikustera, eta eztabaidatzera gero, zelan ikusten duzuzuk? Hau dago, edo, gaia bolo-bolo dauena, pornoaren gaia. Bide batez, erabili dezagun sexu heziketa bat lantzeko, edo hobetzeko heziketa hori etxean. Esan, askotan eskatu egiten dugu, baina gure partetik
gauza hauek planifikazio bat behar dute eta formakuntza bat behar dute. Eta helduok hor pilak jarri behar ditugu. Ez dakite, hor dago, lehen aipatzen genuen hitzarmen eredu bat. Bai, hau izan zitekeen edo beste bat, ez? Eta lehen ere aipatzen genuen, igual ere komunitate txikien artean hitzarmen ez formalak egon daitezke, hau da, gure ikastetxeko mailan, mailakook, gelakook, edo gelakoen parte batek, itunduko dugu, konprometituko gara adin batean, erabilpen batean, ingo taldetxo bat, eta konpromiso bat hartuko dugu, izan ziteken beste hitzarmen mota bat, pizka bat ateratzeko hitzarmen tipo honetatik. Bueno, ez dakit, horre, gu jartzen duguna hor da, gehienez zenbat denbora, noiz, asteko egunak zeintzuk, zertarako, zein egoeratan, zeineketan nola egingo du erabilpenaren jarraipena, zer gertatzen da hitzarmen hau hausten bada, hurrengo berrikusketa eguna hitzarmenarena, bada baliabide bat, bale? Pizkat landu daitekena. Nire partea, gero, dinot, igual emango dio txanda pasa adituei, eta zozer galderaren bat edo balego, bota gero lasai, bale? Aber hasier heltzen den hau. Lourdes Inigo nahi? Nor nahi duzue? Eskerrik asko Urtzi eta eskerrik asko gonbidapenagatik. Nik argitu nahi nuen naizela aditua gai honetan. Egia da, ez naiz aditua, baina egia da, kezka hau familiengandik jasotzen dugula. Ni naiz Euskal Herriko ikasleen gurasoen konfederazioko koordinatzailea, gulan egiten dugu, ikastetxe... Altuago, bale. Ikastetxe bakoitzean guraso elkarte bat dago, gur lan egiten dugu federazio mailan, hemen Bizkaian, de hecho hemen dago nire lankidea Irune, eta Euskal Herri mailan konfederazioan, bale. Eta guri azkenean gurasoen kezkak iristen zaizkigu, nola ez? Eta saiatzen gara, aholkatzen, eta gero baita ere, zerbitzuak eskaintzen, ez? Gu batez ere egiten dugu, aholkatu egiten ditugu, eta gero batez ere gai honetan formakuntzak egiten ditugu gurasoentzat, bai? Pixka bat argitzeko, orain bai dago bolo-bolo, ez da bai da hori ez, mugikorrak galarazi ez, eta justu oraintxe estatu mailan egon da hori buruzko ez da bai da, estatuko eskola kontseiluak esaten du mugikorrak ez direla erabili behar ikastetxeetan, lehen hezkuntzan eta DBH-en, bakarrekan kasu konkretu batzuetan, hemen hezkuntza saila ez dago horren alde, gehiago dago ikastetxetan protokolo bat edo olako zozer egitearen alde, ez? Eta gu ere hola ikusten dugu, gu ez gaude galaraztearen alde, baizik eta bai uste dugu, bai nola baita ere komentatu duzuna, ez? Ikastetxetan egin behar direla baita ere, eta egiten dira, ez? Ajabarruan daude jasotan nola izango den mugikorraren erabilera, gu gehiago gaude horren alde, nola baita arautzearen alde, eta baita ere gainera, batez ere DBH noski, arabo horiek baita ere izatea, ikaslek ere parte hartzen, ez? Arabo horiek egiterakoan ez izateako inposaketa bat, ez? Orduan pixkat, hola ikusten dugu. Uste dugu ikasleak ezi behar direla erabilera egoki batean, ez? Eta bere garaian ordenagailuekin eta seginen ere, horretan planteamendu hori egiten genuen, ez? Erabilera egoki batean estearen alde egiten genuen, eta uste dugu baita ere erabilera egokian ezi behar ditugula etxean, noski, eta eskolan, ez? Eta bi aldeetan, ez? Eta, nik dena dago jasotak idan, oseak ezin dute asko esan, baina bai hemen uste dut gai importante bat dagoela baita ere gurasoak ematen dugun eredua, ez? Klaro, zu esaten diozu seme alabari ez erabiltzeko eta erosu zaude mugikorrarekin denbora guztian, uste dut hemen ere guk ere asko daukagula familia moduan pentsatzeko, ez? Adibidez eredu garen gu eta zertan ikusten gaituen, ez? Seme alabek esaten digu ez erabiltzeko, baina guk erabiltzen dugu, nik uste dut hori gai importantea dela. Guri batez ere galdera horrekin deitzen digute gurasoek, batez ere LH5, seikoek, ez? Noiz eman lehenengo mugikorra, hori da
egiten diguten galdera batez ere maila horietan, eta gero ja DBH-en, orain pornoaren kontuarekin, batez ere hortik handoaz iritzen zaizkigun kezkak. Zer egiten ditugu, guraso eskolak eskaintzen dizkiegu, bai? Guraso eskolak egiten ditugu ikastetxetan, federazioaren bidez, deitzen digutenean kezkekin guraso elkartek, hori egiten dugu, bale? Formakuntzak egiten ditugu psikologoekin, eta gero baita ere, batez ere psikologoekin, bale? Eta, gai honen inguruan, formakuntza desberdina ditugu, bale? Eta orduan, pixkat hola funtzionatzen dugu. Sare sozialen abantailak eta arriskuak, noiz erosi lehenengo mugikorra, pixkat horri buruzko formakuntzak egiten ditugu, bai? Eta baita ere iristen ari zaizkigu baita ere guraso elkarten aldetikan pantailen erabilera, gehiagizko erabilerari buruzko kezkak, bale? Ze orain, badakizue, baina orain, ez dakit, gero eta digitalizazioaren gaia gero eta sartuago dago, orain irakasleak ari dira digitalizazioari buruzko kriston formakuntzak egiten, eta batez ere gurasoen aldetikan iritzen zaigu pantailen gehiagizko erabilari buruzko kezkak ari gara jasotzen, bai? Eta hor badaukagu guraso elkarteren bat hori planteatu diguna, eta hau eztabaida hau egin beharko genukela, eta hori ez. Planteatzen digu, DBH-en planteatzen ari zizkigu baita ere mugiko dispositiboa ez litzatekela etxera eraman beharko, etxean jabado dela dispositiboak, eta batez ere gurasoen aldetikan daukagu kezka hori, ez? Pantailen gehiagizko erabilerari buruzko kezka hori jasotzen ari gara. Bale, eta, nik uste dute pixkat guztia planteatu duzula, ez? Kezka asko daude, DBH-en batez ere pornografiaren kontuarekin, baita ere osasun mentalaren kontuarekin. Gero eta kezka gehiago daude maila horretan, irakaslean aldetikan, gurasoen aldetikan, eta bar, ez? Eta, hori evidentemente multifaktoriala da, ez da bakarrikan hori, baina egia da lotura dagoela, eta dituko izaten dute, ez? Lotura dagoela mugikorraren erabilera eta osasunarekin, eta hori, eta gaia orain oso presente dago batez ere institutuetan, bale? DBH-en, eta hori, kezka handia dago, eta hori, orduan, nik momentuz hau esango dut, eta gero ez dakin egin dut jendea gauzak eta planteatzen, da hori, baina gure aldetikan formakuntza eskaintzen dugu, bale? Esan dizu dana, eta formakuntza egiten dugu hori, normalean guraso elkarteak deitzen digute, eta federazioaren bidez formakuntza hauek egiten ditugu. Niri iruditzen zait baita ere gida oso interesgarria dela, eta gure aldetikan zabalduko dugu guraso elkartetara, eta guraso elkarteen bidez gurasoei, gure aldetikan batez ere hori, ez gaude galaraztearen alde, uste dugu ikasleak ezi behar direla erabilera egoki batean, arauak edo erabilera hori adostua izan behar dela, ez? Eta hori planteatu duzu etxean, eta baita ere eskolan ere, egiten direnean, ezin direla nolabait inposatu, ez? Neurriak, ez duelako funtzionatuko, gehiago ere ikaslea batez ere DBH-en horren parte izan behar direla, arauak egiterakoan, eta hori, kezka esan dizuedana, batez ere pantailen gehiagizko erabilerari buruzko kezkak jasotzen ari gara gero eta gehiago. Orduan, uste dute digitalizazio nek ere izan berrituela nolabait ere mugak esan, edo neurriak, edo pizkatori. Orduan, ni momentuz, horraino. Niretzan da orduan, ez? Arratsaldeon, eta eskerrik asko urtzi gonbidapenagatik, eta animo asko ere izarkon proiektu interesgarrien atzean dauden lagunei, mundu digitala berpentsatzeko eta berantolatzeko egiten ari zareten lana oso garrantzitsua da, bide eta erabilera berriak hausnartzeko eta praktika eramateko alegina, ez? Eskerrik asko ere hurbildu zareten hoi, eta pantailaren beste aldean ere zaudeten hoi, eta niri hitz batzuk esateko, aipatu zian urtzi, gazteekin elkarrizketak irakasle baten ahotik. Orduan, ez naiz aditua ere, nire abantaila da nabilela batxierreko irakaslea izateak gazteekin kontaktuan egoteko aukera ematen didala, eta haien bizimoduak, haien kezkak, zuzenean jarraitzeko aukera, ez? Eta, egia esan, jarraituko dute kidoia, ez galtzeko gehiegi, mundu virtualaren eta mundu errealaren arteko bereizketa, gero eta lausoagoa da, egun mundu hibrido batean gaude, biak nahazten zaizkigu, Moebiusen zinta gisa, batetik besteragoaz, eta gaurko maingurua bezala, batzu digitalki eta beste batzu presentzialki, eta Jose Ramon Ubieto psikoanalistak mundu digital bati buruz hitz egiten, horrelako batean bizi garela esaten du, mundu fisikoa eta mundu digitala bateratuz, holako kondentsatuz biak hitz horretan, ez?
Eta, bueno, zer aldatu du mundu digitalak edo figitalak gure harremantzeko moduan, 70. hamarkadan jaio zen ARPANET, erabila militarreko aurreneko interneta. Gero, 1998an Google, 2004an Facebook, 2005 YouTube, 2006 Twitter, 2007 iPhone, eta 2008 Netflix, Spotify, WhatsApp 2009, eta Instagram 2010, 2011 Snapchat, 2012 Tinder, 2018 TikTok, aipatu gabe, janaria, hotelak, garraio bideak eta abar lortzeko plataformak, ez? Orduan, bueno, aldaketak egia esan oso harin eman dira, eta agian ez dugu eduki guzti hori subjektibatzeko eta politizatzeko astirik izan, ez? Autore askok hitz egiten dute egungo arretaren krisiaren inguruan. Bueno, arreta sakabanatua daukagu, ez? Holan multipantallismo ere aipatu duzunean, hori ere etorri zait burura, ez? Gauza askotara gaude aldi berean, eta, bueno, agian denboraren aprobetxamenduaren presioa dela, ez? Eta berehalakotasunaren presioa dela, eta denboraren bizipena bera da aldatu egin dena, eta urgentzia etengabean bizi gara, ez? Urgentzia, mezuen erantzuna jasotzeko, erantzuteko, urgentzia divertitzeko, urgentzia posik egoteko, itxaroteko almena galdu ote dugu, diotu ulermenari eta bizitzaren prozesuei ez diegu behar beste denborarik ematen agian. Badirudi egungo hiperestimulazioa dela eta adiegotea eta elkarri entzutea, konzentrazioa mantentzea, gero eta zailagoa egiten zaigula. Agian dagoeneko zuen arreta galdu dira da, baina, bueno, agian arretarako bideo labur eta impactanteak jarri beharko ganituzke, salto karitzeko batetik bestera, baina, bueno, arretaren dispertzioa eta estimuluen abiadura horretan nire galdera bat hauxe da, nola jarraitu elkarri entzuten eta elkarrekin hitz egiten. Egungo gazteek beldur diete elkarrizketei, agian helduok ere, baina, bueno, zer esango dit, zer erantzun behar dut, nora helduko gara hizketan, hitz egiteak arriskua dauzka, eta oro har, mugikorra erabiltzen dute gauza guztietarako deiak jasotzeko baino, edo egiteko baino. Nahiago dute egun ahots mezu asinkronikoak, eta zentzu horretan, Chris Callan, haur eta lehen hezkuntzako irakaslearen kezka, azalduko dizuet. Bere ustez, ikasleek gero eta zailtasun gehiago dauzkate elkarrekin hitz egiteko. Hala dio, zergatik maite du amak bere telefonoa ni baino gehiago deituriko artikuluan. Esaten du gurasoek ez dutela seme-alabekin apenas hitz egiten, denbora gehiegi emate dutela interneten, bueno, horren inguruan ere aritu zarete, ez? Eta horrek kalte egiten dio besteekin harremantzeko trebetasunari. Horregatik, haurtzaindegian gidoiak banatzen dizkie gurasoi kurtso hasieran, seme-alabekin harremantzen ikas esaten. Kontatuko zenidake egin duzun gauza interesgarri bat gaur? Horrelako esaldiak, pixkate, solasaldia entrenatzeko, ez? Orduan, bueno, elkarrizketa bizi batean ez dago protokolorik, ez dago jarraibide zehatzi, ez dago formularik edo estandarrik, baina, bueno, nola piztu daitezke hezkuntzan tarte horiek, ez? Hori pixkate irakasle moduan ekartzen duan galdera. Zume gero eta arinago uzten diote, jostailuekin jolasteari. Gazteek, duela markada batekin alderatuta, gero eta lo gutxiago egiten dute, mugikorrari arretak kendu ezinean, eta helduok mezu elektronikoak erantzuten interneten bidez erosten eta seriak ikusten orduak ematen ditugu egunez egun. Bueno, horren atzean gure arreta irabazi nahian ari dira munduko enpresa erraldoiak, ez? Google, Facebook, Amazon, haientzat gure arreta merkantzia hutsa da. Horretan oinarritzen da datuen ekonomia, ez? Horixe da kapitalismo digitalen helburu nagusia. Zentzu horretan, aisialdiko proletario bilakatu gara, datuak eskuratzeko irrikan dauden enpresentzako langileak, gure denbora librean ustiatutakoa nolabait ustiatutako hori erabiltzen dute, ez? Beste garai batzuetan urrearekin, ikatzarekin, petrolearekin edo gasarekin egiten zuten moduan, ez? Datuen estraktibismoa hitz egiten du Ibestiton idazleak egungo bizimodu ulertzeko. Orduan, bueno, galdera, kapitalismo digitalari aurre egiteko arreta beste nunbaiten jartzea subertsiboa izan daiteke, testuinguru honetan, ume batekin jolastea aisialdian, paseo bat ematea, liburu bat irakurtzea, enpresabientzako kaltegarria izan daiteke, edo beste bide bat, harakatu ez duena, telekomunikazio buru jabetzan ere, bestelako egitura soziopolitiko batzuk bultzatzea, ez? Gai honek beraz dauzka erpin asko,
daukagu erpin pedagogikoa, psikologikoa, soziologikoa, ekonomikoa, politikoa. Bueno, ni gehiago lan dut bide pedagogiko eta psikologiko hori, eta uste dut arazo bat dela, psikologikoki behintzat, egungo gazteen erabilera erraz kondenatzen dugula. Bueno, ezakite hau eztabaidatzeko. Baina mugikorrarekiko, hori aipatu ere, adiktoak edo menpekotasuna daukatela esan ohi diegu, eta horrela agian epaitu eta solaskide gisa galtzen ditugu, ez? Gainera, bueno, menpekotasun orokorraren garaian bizi gara. Bada kontsumoaren gizartearen eta menpekotasunen arteko lotura zuzena, ez? Edo zerrekiko. Eta, bueno, agian gure sermoiak ez dauka eragina handirik, bestetik ez dakigu, ez? Norberak, eta gazte edo pertsona bakoitzak zer izkutatzen duen edo zer jartzen duen jokoan, hobeto esan da, ez? Bere mugikorraren edo tabletaren erabilera singular edo partikular horretan, ez? Presentzialtasunari beldur da, Kikimorien moduan, ez? Pixkate babesten dela pantailaen atzean, bere gustoko pertsona bat jarraitzen dabil, ezin da bere pentsamenduekin bakarrik egon eta nahiago du utzune hori TikTokeko bideoekin bete, ez du galdu nahi bere lagunek partekatutakoa eta alderen parte sentitzeko, hori ere aipatu da. Orduan, agian, bueno, berak ere ez daki, zergatik erabiltzen duen moduan, eta, bueno, hitz egiteak lagundu aldio sufrimenduak topatzen eta horrekin beste gauza batzuk asmatzen, ez? Nola? Bueno, solasaldiaren arteaz hitz egiten digu Jose Ramon Ubieto berriro ere, adictos o amantes deituriko liburuan. Berak aipatzen du adibidez, solasaldi bat ez dela gure idealak proiektatzeko eta besteak konbentzitzeko espazio bat, oso importantea dela hitzekiko gustoa, hitzen poesia edo poetika presente izatea, ez? Norberarena eta bestearena, eta, bueno, amaitzen dut ja. Importantea dela ere, ez jakintasuna onartzea. Hau da, ez dakigu aldez aurretik besteari zer gertatzen zaion, besteak zer esango digun, askotan arinegi isilarazten ditugu besteak, prefabrikatutako jakintza pedagogiko edo psikologiko baten bidez, ez? Pantaien kasuan gure arriskuan ikustu hori dela, ez? Oso harin adikzio hitza erabiltzea haiei leporatzeko eta horrela patologizatzeko joera daukagu, ez? Importantea da elkarrizketa batean ere zentzugabekeria onartzea. Ez du zertan guztia ulertu behar, eta besteak dionari buruz, osea, ez besteak dionari buruz, ez guk esaten ari garenari buruz ere, batzutan denbora behar da ulertzeko esaten genuen hori, eta orduan ulermenaren totalitarismoa ez dio elkarrizketari laguntzen, ez? Eta gero importantea da ere umorea, harridura, ustekabea, zerbait deskubritzea eta esandako alen, ez? Konfiatzea, gaztei hitza eman da, haien buruari buruz eta haien jokabidei buruz ere zerbait deskubritu eta bide berriak asmatzeko aukera izango dutela, ez? Eta, bueno, horiek eta beste batzuk izan daitezke elkarrizketa bizi baten edo baterako ingredienteak, eta, bueno, gero ere, gure artean elkarrizketarako tartetxo bat daukagun, eskerrik asko. Bueno, ze interesgarri dana. Hemen, ezer baino lehen, eskerrik asko Izarkomi eta Urtsiri bereziki pertsonalki, bai gonbidapenagatik. Hemen forontan parte hartzeko nik uste oso interesgarria eta beharrezkoa dana, batez ere gaiagatik eta gaia jorratzeko eragatik. Perspektiba praktiko batetik, gida hor dago, eta zorionak horregatik oso gida interesgarria dalako eta nik uste gizarteantzat erantzukizun soziala zer denaren inguruan adibide garbi bat, beraz zorionak, eta berez ere, mila esker gonbidapenagatik. Urtsi komentatu zian, hemen, olako bizio instituzional bat, emoten nuen, hori ez dakit oso pretenziosoa dan, ni azkenean datuak babesteko Euskal Agintaritzatik nator, eta bai instituzioa da, erakunde bada, independientea dana, baina hori besterik ez da. Orduan, gai hau jorratzerak orduan oso gai komplexua da, hemen agerian geratu danez, eta, bueno, dimentsio asko ditu, ez bakarrik datuena, datuen ekonomiari buruz hitz egin da, kapitalismo de la vigilancia kontzeptu hori urten da, hor liburu oso famatu badago, oso interesgarria dena, bai horren ingurun, baina, bueno, kontu honek agian harreman handia dauka baita ere beste gai edo kontzeptu potolo batekin, osasuna, ez da hemen ere agertuan. Orduan, seguruenik bizio edo ikuspuntu instituzional oso bat izateko beharko genuke hemen erakunde ezberdinak ordezkatuak egotea.
Esan dagoan, ni datuak babesteko euskal agintaritzatik nator, oain arte bulegoa ditzen sana, bai? Eta egia da azkenen kontu honi guztiak harreman zuzana daukala datuekin. Bai? Teknologia berriei buruz ari garenean, mugikorrak izan, edo plataforma digitalak izan, hezkuntza zentruetan, bueno, horredanak harremana dauka datuekin, datuen tratamenduekin, eta hor gu badaukagu zer esan eta zer egin, hori hala da, baina gure eskuduntzen eremuan, bai? Orduan gu erakunde independiente bat gara, funtzio eta zerbitzu ezberdinak eskaintzen ditugu, bai? Seguruenik ezagunak gara eta hola adierazten digute askotan administrazioetatik kontrol funtzioagatik, bai? Zigorrak eta perzibimentoak eta holako gauzak egiteagatik, baina horrez gain beste gauza asko egiten dugu, bai? Are gehiago, zigorrak oso gutxi jarri izan ditugu, bai? Ekonomikoak esan nahi dute, bai? Gero perzibimentoak eta bai, baina ekonomikoak oso gutxitan. Ez daukagulako hortarako eskumenik, hori hasteko, bai? Horrez gain, prozedura mota ezberdinak, bai? Sedatzen ditugu eskubideen babesa, bai, eskubide ezberdinen babesak babesten ditugu edo sedatzen ditugu prozedura ezberdinetan, kontsultak atenditzen ditugu, salaketak atenditzen ditugu, eta gero nik uste oso funtzio garrantzitsuak aurrera ematen ditugula batez ere sentsibilizazio eta formakuntzan, bai, hezkuntzan. Eta horren arira, eta gaiari helduz, badaukagu zer esan agintaritzatik, bai? Batetik, sentsibilizazioa dela eta hemen oso agerian geratu danez oso testu inguru konplexuan ari gara mugitzen. Bai? Fokoa batetik adingabeen gain jarri da. Bai? Eta justu atzo egon itxan, bueno, pues, txapa botatzen, holan zentru publiko batean Gasteizen, 15 urteko gaztei. Bai? Eta gaztei planteatzen genien, oain politika mailan planteatzen den galdera hori. Zer egingo dugu mugikorrekin, eskoletan? Debekatu ala erabilera arautu? Eta denek esaten zuten, debekatu ez. Urrengo galdera zan. Eta zuei galdetu aldizuete zuen zentruan, zein den zuen ikuspuntua? Erantzuna zen, ez. Eta debekatuko balitz, zein izango litzateke zuen erreakzioa? Eta erantzuna zen, lortuko genuen erabat mugikorra sartzeko seguru. Are gehiago, lortuko ez bagenu, hemendik irtetxerakoan, egingo genuke mugikorren erabilera are eta okerragoa. Bai? Hori euren erantzuna. Kao, datu helduz, urtsik datu batzuk eman ditu. Bai? 10-15 urte bitartean, 75%ak dauka mugikorra dagoeneko. Atxoko zentruan, 12 urtekin denek zeukaten dagoeneko mugikorra. Eta gaur egun, ez da ezoikoa, 8-9 urteko umeek mugikorra izatea dagoeneko. Bai? Edade tarte hortan, 60%ak egunez 6 ordu baino gehiago erabiltzen du telefonua. Eta bostetik batek, gaueko 12tatik aurrera erabiltzen du mugikorra. Atxoko zentruan, erabilera hori oso ohikoa zen. Bai? Orduan datu hori ez dakizu zen, gutxinez Gasteizeko zentru hortan. Bai? Horrez gain, pornografiaren asuntoa gaur egun hori pilpilean dagoena, 8-16 urte bitartean 80%ak pornografia kontsumitu du. Bai? Eta, ondo esateten, 13 eta 18 urte bitartean 80%antzat pornografia oso ohikoa da. Eta normala da, praktika normal bat da. Are gehiago, eta ja datu larriagoei helduz. Estatuko fiskaltza orokorrak, emandako datuen arabera, adingabekoen kasuan, delitu sexualak 117 batean hasi dira 2017tik. Bai? Orduan testu inguru hortan, nik usteot gure partetik gutxinez sentsibilizazioa ezinbestekoa dela. Logikoki, sentsibilizazioa guri ez dagokigua inbeste osasunaren eremuari heltzea, bai? Baina bai datuen erabilerari dagokionez eta pribatutasuna eta intimitatea babesteari dagokionez. Eta horri helduz, atzo argitaratu zen berri bati aipamen bat, bai? Inevitable. Imaginatzeu, enteratuko zinetela, hor deustun Zubiarten enpresa batek, bai? WorldCoin enpresak,
jarrizula estan bat, bai, jendean irisa begia eskaneatzeko. Bai, 30 euroko baliotan kripto txamponen truke. Ahí es nada. Bueno, Gasteizeko zentru hontan komentatu nun. Zer egingo zenukete zuek, norbaiteko 30 euro ematen baldin badizkizue, zuen begia eskaneatzearen truke. Puah, que me escaneen el ojo, que me lo saquen. Bai? Berdin du. Filosofia hori da, ze garrantzi emoten diogu pribatutasunari, bai? Gure datuak kontrolatzeko daukagun eskubideari edo datuak babesteko oinarrizko eskubideari. Eta bueno, agerian geratzen denez olako kasuetan, eta atzo Zubiarten ere bai jende ezberdina elkarrizketatu izan zen, eta jende gehienak esekin zer egin zuen ere, ez? Esekien bere datu biometrikoak enpresa pribatu bati eman zizkionik ere, ez? Bai? Besterik gabe beraz moa esan, pues yo me he enterado de que me dan 30 euros en criptomonedas y fenomenal. Y encima si invito a más gente me dan más dinero en criptomonedas. Pues adelante, compañero. Bai? Orduan, hor badaukagu agintaritzatik funtzio garrantzitsu bat sentsibilizazioan. Bai? Azkenen datuak ez merkantilizatzeko, ez esatea monetizar. Bai? Pribatutasuna, oinarrizko eskubide bada, hori merkantzia bezala erabiltzea, bueno, ez da ona, azkenean gure nortasunaren zati bat, bai, diru bihurtzen ari garelako.